Primeran B2, 56, maleta bete bizipen. Maketoak. Zuzara maketoa, ezta? Esan zion jaka urdina jantzita zeukan batek. Maketoa? Ez jauna? Erantzun zion Pedro karrituta. Gaizki esan dizute. Sierra naiz. Pedro Sierra. Taberna. Gizonen topaleku. Lanetik irtendakoan eta igande arratsaldeetan bar bonira joaten zen. Han elkartzen ziren apopiloak, fabriketako gizonak, edonondik iritsitako horiek guztiak, asturiarrak, galiziarrak, andaluziarrak, estremeñoak, soli sombrak edaten zituzten eta tutean, juletean, briskan eta horrelako karta jokoetan aritzen ziren bitartean, beren kontu ez hitz egiten zuten. Herrien, familien, deskribapen lausoak egiten zizkieten elkarri. Beren jaioterriak herri txikiak zirela, lau etxe zahar, hauntz batzuk, mendi altuak, Andrea, hemengo beroak, hango hotzak, gose kontuak eta lan kontuak eta kontuen lanak eta bakardadea eta familia. Hemen asko zobeto zeudela han baino sinestaraziz elkarri. Bizitza soli sombra bat baino ezpalitz bezala. Orain argi, orain ilun. Orain argi. Eskola. Gelako gainerako lagunik gehienak gure auzo hartako baserrietakoak ziren. Padrek, kaseros, esaten zien. Guri belarri motxak esaten ziguten, eta hasieran ez genuen ulertzen zergatik, baina padrek esan zigun han horrela esaten zigutela. Eta maketoak, mantxurrianoak ere esaten ziguten. Kanpoko hoi esateko modua omen zen. Kasero horiek tratu txarugari pasatzen zuten eskolan, baskuen zeura zela eta. Gainera igandero mezetara joan behar izaten zuten beren familiarekin. Guk ezetz, ez genuela joan beharrik esaten genien, eta inbidiaz begiratzen ziguten. Azoka, merkadilloa. Larun bat goizetan azoka izaten zen herrian. Herriko jendeak kingileroak esaten zien. Kastelago asko tratuak egitera elkartzen zirelako edo. Auzoko emakumeak taldean joaten ziren erosketetarako gurditxo gurpilduna hartuta gehienak. Herriko azoka oso urrun zegoen auzotik, udaletxeko plazan, eta beinara joan da goiza ematen zuten. Han elkartzen ziren beste auzoetako emakumeekin, haiek ere egun horretan soilik joaten ziren eta herrira. Saltzaile ugari izaten zen azoka horietan, eta asko gure moduan kanpotik etorritakoak, hango produktuak saltzera. Herri kanpoaldeko auzoetako emakumeak haiekin jardungo ziren honetaz eta hartaz kontu kontari algaraka. Han grazia gehiago zuten saltzaileek herriko dendetan baino. Kode bera zuten, eta hara eta ona zebiltzan lurraldeetako enbaxadore, beren haragi adobatuekin eta baratxuri, piper eta pepinotxo arteko oliba birrinduekin. Andreaiek bere herrian jaten zuten zerbait bilatzen zuten. Mojama, txilarra, erromeroa, albahaka, sandia, olibak, beste zer baino gehiago oroitzapenak.